Bueno, horretarako hemen dauzkagu Josean Emondarain eta Mikel Azkarate. Beraiek daude Gipuzkoako Diputazioan, Aldundian, eta Ogasun eta Finantza Sailean. Beraz, lehen zuenean, gogoraziko dizuet, hogei minutu dauzkazuela, eta hamabost minutu pasatuta, pentsan dizuela. Eskerrik asko. Egunon, eskerrik asko mintegiago operatzeatik, ez da, okeratu darrean. Ez da, reza, nuria den saio bikainaren ondoan, ba, fundamentu zipetzera esatia, baina, zietu gara. Bueno, nik lan egin dut, euskara zerbitzuan, eta Mikelek Ogasuneko departamentu. Orduan, sarrera txiki bat ingo dizuet, pixka bat Aldundiari buruz dakitze ze idea daukazuen, eta pixka bat kokatzeko, eta gero ja, Ogasuneko zenbait praktika edo azalduko dizkizu. Orduan, Gipuzkoako Aldundiak 1700 langile ditu, gutxi gora bera, 1700 bortan. Hamaika departamentutan dago banatua, eta lantokiak 70 gora dira. Han euskara zerbitzu bat dago, eta euskara zerbitzua normalizazio lanetan lau langile ari da. Orduan, guke Aldundian egin behar izan genuen lehendabiziko lana izan zen euskalduntze lan bat. Kontuan izan behar duzue, Aldundiko departamentu gehienak euskaldutik ekorritakoak direla, transferitutakoak direla, eta 1981an bat egoera gutxi gora bera, 10-8 langile erdalduna ziren. Ez egiten euskaraz, deus ere. Eta, hau dira, 2006an, Ogasunean dagoen egoera. Orduan, ikusten da, ja, badaola masa kritiko bat, langileen 142aren bueltan, euskarako maila altua dukana. Hirugarren perfila, elaren baitua, eta laugarren perfila, ja, euskara teknikoa edo ditzen dena, menperatzen dutenak, eta beste lauden bat gutxura bera, ba, euskara ondu bertu bai, eta gainera, hitz egiteko oinarrizko gaitasunaren balu. Datu hauek azken dut bat dira. Bueno, orduan, guk ze normalizazio eskema daukau Aldundian. Lehen esan dizuena bezala, 11 departamentu dauzkagu Aldundian, orduan horre, arrisku handia genukan bakoitza bere aldetik aurkeko. Eta gure lan izan da azken urte hauetan, departamentu guztiak batera eramatea, gutxi gora bera. Oinarrizko normalizazio maila bat lortzea. Eta horretarako departamentu guztiek, eta departamentu bakoitzaren ardura da, urtero kudeaketa plan bat egitea. Alegia, dokumentu batean zehaztea nola erabiliko dituzten euskara eta gaztelera. Dokumentu hori Diputatuen Kontseiluan eztabaidatzen da, onartzen da, Diputatuen Kontseilua da organo kolegiatua, ba, udaletxe batean ba, gobernu batzarra du, gobernu batzordea zela. Eta hor onartzen da, eta gero urtero departamentuek egin behar dute ebaluazio bat. Eta ebaluazio hori ere aurkezten da Diputatuen Kontseiluan. Orduan, gure asmoa zen, alde batetik, departamentu guztiek oinarrizko hizkuntz normalizazio maila bat lortzea, erdiestea. Bigarrenik, departamentu guztiek hizkuntza ofizialen erabileraren gaineko hausnarketa bat egitea. Gero, ekimenak eta irizpideak bateratzea. Eta gero, esperientzia positiboak etxe barruan, Aldundiaren barruan eratzea. Oinarrizko normalizazio maila orokor horren ondoren dauka uzkagu erabilera plana. Erabilera plana ja dira interbentzio intensiboak, esan dezagun, ja, langunee euskeraz ere funtzionatu bezaten. Beraien, ohiko lan hizkuntza euskera izan da.
eta horiek ere ari gara edatzen modu progresiboan eta aldundien. Hor egun gutxi gora bera, hiru langiletik bi erabilera plan batean dago murgiltzen. Dagozkagu bi dekreto aldundian. Orduan, lehen esan dizuet, departamentu bakoitzak hizkuntza ofiziala kudeatzeko plan bat egin behar daukala urtero. Eta hizkuntza ofiziala kudeatzeko plan horrek 14 puntu hauek jaso behar ditu zehaz. Zerbitzu hizkuntzak, lan hizkuntzak eta abar. Definitu dago dokumentu batean, ze hizkuntzatan nun nola emango duen zerbitzua. Ze hizkuntza erabiliko duen lanean, noiz nola norekin eta abar. Argitalpenak nola egingo dituen, ze tresna informatikoak erabiliko dituen, dena zehaztu behar du eta dena ebaluatu behar du. Berriz, 2004 dekretuaren bitartez, erabilera planak arautzen dira, eta horretarako jarraitzen duguna da Jaurlaritzak onartu duen AEBMET metodologia. Orduan, Ogasunera hori da Diputazioan daukagun eskema orokorra, Ogasunera pasata, Ogasunak badu bere hizkuntza ofiziala koordinatzeko bere plana, badu bere ordezkaria, Mikel da plan horren arduraduna, urtero egin behar izaten du hizkuntza ofiziala kudeatzeko plan hori, urtero egiten du informazioa, eta hainbat zerbitzutan dauzkagu erabilera plana. Orduan, nik horren jarretu dizkizu da gira, azken hilabete hauetan egin ditugun bost edo zein praktika. Orduan, esate baterako hau da, errenta kampainaren inguruan, azkeneko bi urteetan onartu eta erabili dugun protokoloa. Errenta kampaina, uste eta hamabi bulegotan egiten dela Gipuzkoan, apiriletik ekainera, eta protokolo hau banatu zaie langile guztiek. Oso protokolo sinplea da. Azkenean da, arrela euskaraz egitea. Lehendabiziko itzaberaz euskaraz egin batu langileak. Zergadunak euskaraz erantzuten badu elkarrizketa euskaraz egingo da. Eta foru basuneko langile horrek, dozein arazuen gatik posibili izango ez badu euskaraz egin, beste bat izango lehetu euskaraz egiteko. Gero, aukera matia erritarrari ea harremanak euskaraz izan edituen hortik aurrera zergaren pertsona fizikoen errentaren gaineko zergaren inguruan. Horretarako prestatuta dagoen lorki batian markatzea eta likidazio proposamena euskaraz edo gaztelerazen batia erritarrak aukeratu duen hizkuntzaren arabera. Esanizuan bezala, protokolo hau zerga bulego guztietan erabili da, eta aurten egin dugu protokolo honen bat betetzen mailari buruzko ikerketa pilotua. Ikerketa pilotu hori horrendik ez dugu argitaratu, baina atera ditugun konklusioak dira batetik, protokolo hau erabilita zerga bulegoetan euskara gehiago erabiltzen dela, bigarren langileak eurak kontentu daudela, balorazio positibo egiten dutela beraien lanaz, eta hirugarren herritarrek balorazio positiboa egiten dutela protokolo honen erabileraz, eta protokolo balorazio hobea ematen diotela foru aldundiak ematen dion arrerari. Gainera, protokolo hau txertatu dugu errenta kanpainak daukan kalidade markoaren barrua. Zut, beraiek ja, ondizitu direla, protokolo honek azkenean kalidadeko plus bat ematen diola Gipuzkoako Ogasuna. Bueno, gero, beste departamentu, beste zerbitzu bat, erakundetiko konpromisoen eta udalentzako laguntzaren zerbitzua da. Zerbitzu honek, oinarri-oinarrian, aholkularitza ematen die Gipuzkoako udalei, beraien lanak, zera eredu kontablen aldetik eta modu egokian egiteko.
dira Gipuzkoako udalen aurkulari. Orduan, zerbitzu erabilera erlandatzean dago, eta duela bi urte erabaki zuten beraien lana euskaraz egin zutenan nagusiki, eta eskutitz bat bidali zuten Gipuzkoako udal guztietara, esanez, beraiek, alegia, udalek eskatu ezean, Gipuzkoako aldundik kontzientziaren dokumentazio guztia euskaraz, euskara hutsean, bidaliko zitzaiela. Eta beraiek ere dokumentazio hori euskaraz produzituko zuten. Eta Gipuzkoan bi udal kenduta beste guztiek onartu zuten, eta gaur egun harremana euskara hutsean egiten da. Bai ahoz eta bai idatzi. Nahi ere, pixka bat, lortu dugu desterratzea mito bat, ez beti euskaren erabilera sustatu nahi dugunean segun zein terrenotan ematen du jatzi, klaro, eske, ogasuneko terminologia oso zaila da, oso dokumentu konplikatu bat dira, segurtasun politikoa zarantzan jartzen da, eta bat, bueno, hemen, bi urtetan ez du arazo bat behar izan. Eta, bakatu hor, jo, gertatu nahizan da, udal papelik idazkan etzekan edo kontuatzak etzekan edo diruz etzekan dagoen rankilegoa euskalduna da. Horren ere posibilitatu duz, euskara dut. Bueno, gero beste praktikoa bat, horten da euskalduna horitu dugu. Zoritxarrez, horren dik ere, Gipuzko Diputazioak bilik edizak berazteko asmoa dukat, pinguin erabilera behar, baina azkeneko urte hauetan ordenagailu gehienetan Office paketea aldatu behar izan da, eta ofizioz euskara hutsezko Office paketea jarri zaio langileei. Eta kejaren bat besteken duta. Ba, nahiko modu normalean edo eginda transiziori. Eta urrengo urteko Diputazioko formazio planaren barruan ordena gari euskaldun ezareko ikastera basatuko dugu Josu Balinok, Nuiareko kideak eman duguna. Gurasuma da praktika hau, ogasunean modu pilotu egin duguna, ba, ja zabaltzea eta hori buruz ere hitz egin da argi Diputatuen gutxi. Gero, okasunak badu intranet bat, eta intranet horretan jarri da izkuz baliabideak izeneko atal bat. Atal horretan dode alde batetik ohiko izkuntz errekurtsoak, xuxen, iztegiak eta bat, jatenok ezagutzen ditugunak, eta gero baita ere euskarazko ereduak, alegia lanerako euskarazko ereduak. Baina nik uste horko guretzako sorpresa edo zera honena izan dela langileen jarrera, langileek eurek. Alde batetik langileek, ogasuneko langileek, langile euskalduren taldea izeneko talde bat sortu dute. Eurek hasi dira bulego elebiduna izeneko boletin bat banatzen, eta errotan berbetan, interneto konexioa dagoen blog bat edo publikatzen dut bat txukun askoa dena. Orduan, Mikel ere, Mikel da ogasunak hizkuntza ofizialen erabilerako daukan solaskidea eta langile euskaldunen taldeko kidea eta bizkat esperientzaren gerri edo. Bueno, normal atletik, labur ez zemorez, ala behar dut. Segitu da, eskazu. Bueno, nahiko bat, zorren, lagun ondoen. Bueno, bakarrik labur azaldu esperientziaz. Bueno, definizio ez da gehan, esaten dugunean, azteko izena, gero esperiatu dut. Profesionalkean bukatu izan da, gehoz zabaltzokatu bukatu dut. Gure departamentuan, ogasun departamentuan, langile euskaldunok osatzen duen kolektibo bat. Ez da enpresaren ekimen bat, departamentuko, inkluso foruan duen euskara plana izan ezeken bezala, bezik eta langile,
sortutako ekimen bat, ez? Iztun, euskal iztun garen horretik, ez? Bertako osatzen dugu, zen batetik gehienak langilea bea, kategoria guztietak, baina ardua dunak dienak, zen mando intermedio bezan dienak, eta administratio bezatzen dugu, noko, zerbitzu buruak, zuzen da nire, markatu zerbitzu buruak, atal buruak, bulego buruak, baina baita karguak ere. Egoan kargoa beketa torri dut den, hori zine, nintzat, sartzeko tema. Eta, bueno, izena ere zen denun, langile euskal notalde jarri dut, baina hori azboa azibutazio osoa zartzea, agertzea, eta hori momentu batean, izena alga, izen propio bat, aukeratzeko azbotan. Gure esperientzia ez da bakarra, gu sortu nien kutsaren barruan egotzen langile euskalduren esperientzia batetik, jakinda, jaurlaritzan bertan ere, eta enpresa pribatuko munduan euskal taldeen figura langile beraiek antolatuta sortzen ziren talde horien esperientzia dut, ez. Bi urtetariko gutxorako esperientzia daukagu, laburra, baina, bueno, bidean egiteko dutan, ez. Gure misioa horrek izuna zen den, bueno, hor agertzen zaizu ez da, enpresan pertsonen eta pertsonen arteko harremanak eta lan harremanak euskaraz egiteko posibilitatea eskaintzen. Hori askotan gertatu izan da, bueno, batez ere bi gertara bat, sartzen ziren langile euskaldunak. Gizartean askotan gertatzen bezala, gure eta auzoetan erdarara jotzeko joera bat zegoela, eta hori, bueno, nabarmena zen kasu batzutan, ez zan maioetari, baina hori nabarmena, eta gero bestetik, sartzen zen langile berria, ez eta ja, adibidea bezan, euskal nire beraz, lan zirkutu erdatuna sartzen zala asko. Horren hori, inkoherentzi batzuk, edo txune nabarmen handiak ikusten ditu. Eta ikusten ditu, modua bat zegoela, gure ustez horren egiteko. Eta bezan zen sortzeko arrazoia. Eta gero, bueno, zute konkretatzeko, zertan jarruten gian. Batez ere bi lan arratzetan edo jarruten gian. Batetik, lakilaren lan ingurgunea euskeraz izatea jarraztea, hori da gure lan jarrut bat. Eta bestea, eskuntzarekiko sensibilizazio bat lantzea lakilekin. Eraz bi arlotan, saiatzen gara eragiten. Alderdi objektiboa lan ingurgunea eta alderdi subjektiboa, hizkuntz jarreretan. Motivazio, nahi bada esan. Eta gero, bueno, lehenengo arloan, arlo lan ingurunean, gure ekintza desberdinak izan ditugu, batetik horrena gainua euskaraz jartzeko, bueno, baliabideak ere eskaini, eta hemen bezala, beste arlo batetan ere, enpresarekin, bueno, elkarlan bat egon da ez da. Langileak ere erabiltzen du duen dokumentazio euskaraz izan da izatea, bere lan harremanetan eta dauden pertsonekin euskara hizkuntz aukeratu izatea eta baita ere harreman personaletan, zinez nagia behar pasioetan edo kafean edo inkluso lantokitik kanpo izan ditzaketan eta harremanetan euskaraz izateko motivazioa lantzea. Eta gero sensibilizazioan begira, hor hiru biru arlotan lan duzen du, batetik motivatu aplikazio informatikoak aukeratzeakoan euskarazkoa izateko, lan prozeduraetan ere bai euskeraz esatu bat zutenean erabila plan bidez horren motivazio lan izan dugu eta gero formazio plana bi hizkuntzetan bezala bat, baina bi hizkuntzetan eskaintzen hasi da enpresa orduan euskerazko moduak euskeratzeko aukeratzeko motivazio lan dugu eta gero bukatzeko, bueno, pues, hiru lau elementu aipatu ez, esperientzia labur horretatik batetik, guretzan ez bakatzen ezan euskaldun izatea, euskaldun, formalki euskaldun izatetik, hau da, ezagutzatik, bueno, pues, euskeraz bizitzera, hau da, enpresaren barruan lan harremanak eta pertsona harremanak ere euskeraz izatea. Aldaketa hori, bideratzean guretzat importantea da. Askotan, bidarenik, norberaren hizkuntza esperientzia individuala zen. Euskaldun ezartzen ez, baina lan giroa edo pertsona giroa ez bada euskalduna, erderaz, euskaldun ezagaren hor desegiten da, zukre bat bezala horretan nire euskaldun ezagaren. Hor lan zegin hori zen ikuspegi kolektibo, iztun taldean. Horrek nik uste du jendea askori bide lagiak ireki dizkio.
Eta gero beste bi aportazioen guztien dituna, batetik langile eta enpresaren arteko kohesioa lantzen lagundu du, batetik helburu batzuk konpartitua dielako, hala, iztunen hizkuntza aukeraketak errespetatzea aldea, eta gero, bueno, pues, enpresa zentzenean diputazioa, bere kasuan ogasun departamentoa, zerbitzu personala, zerbitzu entidea dela, eta hori, iztunak, langileak, bide hortatik bultzatzen duten horiak, herri zerbitzua, zerbitzu publikoa, bueno, pues, diputazioaren eta herritarren elabian hartzen ditu ezta. Eta gero enpresak izarte kohesioa, hau da, zentzenean bertako langileak eta bertako zerbitzuen hartzaileak herritarrak beraien dira. Orduan, bueno, hortan ere, gizarte kohesio hori ematen da, hau laguntzen dugu ematen ez. Eta, bueno, beste bat da, hori, nire hau nire gizarte. Orduan, guk etorkizunean, nore ikusten dugu ez, ja, kasu honetan, Ogasun Departamentuaren gero bat zara. Iruditzen zait, hor administrazioetan paradigma aldaketa bat egara gertatzen, gero eta barneratuago dagoela ingresen zibiz bat, ez? Konzeptu hori ez da, administrazioak egon behar duela gizartearen zerbitzura. Gubizkigia, gizarte lehibigun batean, torban zerbitzuak bi izkuntzatan eman behar ditu, ja gaurte eguna, ba, emetik hilabete gutxira Ogasunaren ikuskapenak, inspekzioak, euskeraz ere egiteko aukera edo izango denak enpresen, ez da? Badakit ez da osatxe gina. Hobe, eta sortzen ez moduz. Gero, iruditzen zait, euskararen sustatzaion aldetik ere paradigma aldaketa bat behar dela, ja gaur egun 2.0 zehari buruz ari gari hitz egiten ez, aroari buruz ez, enpresa 2.0, internet 2.0 hitz egiten da. Guretzako, batez ere, sariaren kontzeptu oso garrantzitsua da, ari, ziratzen ari gara erabiltzaien sariak osatzen, bihar bertan kutxak egingo du beraiekin gaurako hitzarmenaren luzapen gisa ja lehendabiziko sinadura ekitan dira, gero horrek ere azalduko dizue. Ja sareak ari gara osatzen udalekin harremanak euskara gutxian izateko eta hori izango da etorkizunerako beste estrategia da. Aztertzen ari garen beste estrategia bat dago da eskaria sustatzeko estrategia. Beste arlo batzutan eskaria sustatu den bezala, ba, kontsumitzaileen eskubideen aldetik edo ingurumenaren ikuspegiaren aldetik, herritarrek euskara hutsezko zerbitzuak eskatu ditzaten sustotu nahi dugu. Eta azkenik gure lanean etengabeko hobekuntza txertatu nahi dugu, aldi berean Gipuzkoako Aldundiak etengabeko hobekuntza dituen estrategien barruan euskararen erabilera sartu dezan zilatzen ari da. Eskerrik asko. Ba, eskerrik asko bioi. Orduan, bueno, galderak bali badazkazue, badako guaren tekora. Bai, beti ere, Ogasunari mugatuta, Ogasunan Transporta Nolestia dituzarte, David Lelik, eskat kapsula, semalaba, orkutazioan, hori edatzeko eta horrokatzeko mandatuta nola daude, o, zer, zer, Ogasunean, egin diren urratzeak, beste, osatasunari konparatuta, zer maleatzen egun. Bai, eskatu diatik nahi galdera errepikatzeko. Galdetzen didate, Ogasunean azaldu ditugun esperientziak zenbat gaino ari garen orokortzen Aldundiko beste departamentuetan. Bueno, hor daude, bi estrategia opinan mota ez, alde batik izan ez dagoen estrategia dugu egiten dugun lan estandarra eta gero langile euskaldunen esperientzia hori. Gurea da goiti berako planifikazioa eta hobena da sortu duten beraiek, sortu duten ekimena. Gure kasuan sortea daukagu azkeneko urte hauetan Ogasun Departamentuaren aldetik konfiantza handia
eman digutelako. Eta orduan, momentu honetan, ari gara erabiltzen departamentu hori garri izan da, ez bakarri departamentu hori, baina beste departamentu hori probak egiteko. Eta arrakasta daukaten neurrian, beste departamentutara zabalduko dugu. Zabalduko dugu, departamentu horiek nahi edo ez. Esan egin, esperientzia bat, ordena gaio euskaldunaren ez da. Bueno, badakigu, toki batean, jarri dugula martxan eta funtzionatu dugu. Eta hori noski zabalduko dugu beste departamentuetan. Horrena, gure eskaintza izango da, nolabait esan, lagunko gehi ez da, gure departamentu bat, esango hori da. Ogasunean inondo atera den esperientzia hori, ba, zirutzen zezu hemen aplikatzen badu. Bakariko ogasunean, zehatzen gehi esperientzia egiten han eta hemen, eta gure horiek zabaltzen, harrakasta daukaten egunean beste departamentuetan. Gero langile euskaldunaren taldearen da, bai. Nei hor, importante xabar, no sé si hay dos sabores. Barne, empresa de estena, que se llama. Barne a gente en escaso pesca de abad, o demanda abad, sortú de empresada. No diría, ni batean, o gas un departamento de tal. Ni gusto, lo importante era, ves el departamento de tal, eres sortida. Cuando barne a gente en escala, demanda abad, o demanda abad, campo a gente en caso de tal, errita, rona, ere importante da jakina departamentu edo aldundiaren jardun eremu guztietan. Hau da, diru laguntza bat edo gestio bat egitea dikoan bazertar bat tengan ikasita edo momentu batean enpresa nahian internazionalizazio programa baten berri jaso duen enpresari baten kasura egitxita ez. Zeret, demandak, gizarte demanda hori aktibatzea importante da. Horro, horrek zen dut, kanpotik lan hori dago lehenteko ez. Eta jakina, beti ere, lege bete behar bat zu dara, arrizatzu publiko bezala, izkuntza den gestioan. Hori ezin izteko papera da, baina beste plana bat egin nahi kokatzen da. Bizka baderarik? Bi bat da, bata hola oso zehatza, protokoloen erabilaren lehukitaren inguruan ze sistema edo zer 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 sistema ed
lan eskintzan, lan postu guztien eguneko laroita amaiko zuten erregorazko izkuntza eskakizuna. Amaretik behazik baino gehiago, euskara zakin bat zuten lana batzuna egin lortzen. Esan ez dute, zerbitzu bakuntzian, zerbitzu bakuntzian bere arduta hona daukala. Ez dute, departamentu bakuntzian. Bai, euskara arduta hona. Bere lan egin zutunetatik, behitu zaizkio hauek, bezero zen dut zaizkio, mola indertu dut hori, eta mola aukeratzen da, edo norbera nahi dudako, edo militantzia da otakian, edo mola. Galdetzen didate, esan degula departamentu bakoitzan aukera behin euskara ardura duna, eta haber nola aukeratzen da, ze ondorio ditun euskara ardura duna izate horrek. Bueno, departamentu bakoitzak izendatu beharra dauka dekretuz ardura dun bat. Departamentu bakoitzak ikusten duen nola izendatzen duen, zergatik izendatzen duen, eta bere eguneroko lan martxan ze eragin duken izendatze horrek. Guk jartzen dugun baldintza da, langile horrek izan behar duela teknikaria, alegia A edo B zelkapen taldekoa, eta gutxienez izan behar duela hirugarren hizkuntz eskakizuna egiaztatua. Hirugarren hizkuntz eskakizuna da EBA bigia. Eta oroar badago perfil orokor bat, eta da departamentu bakoitzak badu idazkaritza teknikoa deitzen dena. Idazkaritza teknikoa da udal bateko idazkaritzaren pareko. Bai? Eta idazkaritza tekniko horretan daude legelariak, administrazio orokorreko teknikariak deitzen direnak, lege kontuez erabiltzen direnak. Eta normalen departamentuek alako administrazio orokorreko teknikari bat izendatu dute eginkizun horretarako, Mikel ez da, horako, baina gehienetan horako pertsona bat okeratu. Eta gainera guretzako zaukerak eta horretik jade. Bueno, ba, eskerrik asko Mikel eta Josean, galdera gehiago baldin baituzue, ba, orain kafean.